turismoa ez da gauza abstraktua. Hiri bizietan gertatzen da, eta hiri horietako herritarrak funtsezko eragileak dira. Turismoak gero eta eragin handiagoa du tokian, tokiko ekonomian eta lan arloan. PPG-aren 6% inguru da, eta ia 20.000 langile daude afiliatuta gizarte segurantzara, batez ere emakumeak. Horrez gain, laneratzeko zailtasun handiak dituztenak, lan merkatura sartzeko bitartekoa da, eta berdintasun, aniztasun, gizarteratze eta inklusio politikak bultzatzen ditu. Helmugen plataforma adimendunak pertsonak turismo ereduaren erdigunean jartzen ditu. Bisitatzeko erakargarria den helmuga batek bizitzeko toki ona izan behar du. Turismoa gizarte jardunbide bat da, eta lurraldearen eguneroko bizitzan txertatzen da. Mugikortasuna, etxebizitza, kultura, segurtasuna, zerbitzu publikoak eta espazio komunen erabilera. Turismoa ongi kudeatzeak berekin dakar interesak orekatzea, eraginei aurrea hartzea eta hirian bizi direnei entzutea. Hala, HPA herritarren partaidetzako tresna bihurtzen da. Baliabide bat aukera ematen duena tokiko herritarren ahotsa txertatzeko helmugaren kudeaketan, bai eta zerbitzu publikoen erabilera partekatua modulatzeko ere, herritarren pertzepzioa modulua funtsezkoa da. Izan ere, aukera ematen du herritarrek turismoaren eragina nola hautematen duten unean jakiteko. Turismoaren eragina bizi kalitatean, espazio publikoaren erabileran, zerbitzuekiko gogobetetzean eta etorkizuneko aukeretan. Plataformaren beste zerbitzu batzuei esker, hala nola helmuga adimenduna kudeatzeko modulua edo bisitariendako inkesten modulua, azpiegituren eta hiri baliabideen erabilera optimizatu daiteke. Esperientzia turistikoa ez dadin kaltegarria izan hirian bizi direnendako. Eskala handiko ekitaldiak, Sanferminak kasu, HPak bide ematen dio segurtasunari, garbiketari, hondakinei, berdegunei edo espazioek gainezka egiteari buruzko datuetan oinarritutako kudeaketa bati. Hala, helmugen plataforma adimendunak, turismo digital, jasangarri eta gizatiarra bultzatzen du. Hiriari lotua, pertsonei lotua, eta bizikidetzan, gizarte kohesioan eta bizi kalitatean oinarritutako eredu batekin bat. Iruña aurrera doa turismo adimenduna izateko bidean, entzun, neurtu eta jarduten duena. Izan ere, herritarrek irabazten dutenean, helmuga eta bisitariak ere izaten dira irabazle.